Arratsaldeon bikote, Bagera elkarteak antolatutako bikografia saio hauetara. Arratsaldeon eta ongi etorriak. Teia fabrika leku berezi honetara gainera aipatuko dugu 3 urte betetzen dituela, ez? Gaur bertan. Zorionak, dugu, Teia fabrikakoei. Eta badakizue bikografia saio hauetan tokatzen dela pixkat ireki eta zuen bizitzaz hitz egitea. Ez dakit horretako prest heldu zaten. Erdi prest. Erdi prest. Zer, gaitz? Bai. Ederki. Aurkezpen hau prestatzeko, egon du naiz nola ez, kazetariak egiten dugun bezala, Googleen zuei buruzko informazioa bilatzen. Eta Lur Olaizola, zuretaz aurkitu dut, gaur egun Tabakaleran aritzen zarela lanean, programatzen, Iruñako punto de vistan ere aritzen zarela, horretaz gain ere ateitzen duzula denbora zure dokumental propioak egiteko, eta okerrezpanago podcastean ere irratian salseatzen ibiltzen zara, hasia zara horretan ere. Bai, hori da, lagun talde batekin orain dela urte eta piko, nik uste martxan jarri genuela Basilika izeneko podcast talde bat, eta orduan banaka edo binaka badauzkagu bakoitzak gure podcasta. Nire kasuan Jone Uriarterekin Tabakaleran daukadala lankide baita, bera erakusketen departamentuan daukagu Fenix Ragatza izeneko podcasta. Bai. Orduan informazio zuzen. Bai, dara oso zuzen. Ederki. Eta zu, Arkaitz, zure izena jarri, Arkaitz Martínez de San Vicente eta Txalaparta agertzen da, Txalapartaria zara. Orekate Xeko sortzailetako bat, baina ere hor zabiltza. Eta informazio guztia Txalapartaren inguruan aurkitu dut, eta galdera bat ere suertatu zait, Orekate X erran behar dugu, Orekate Ixa erran behar dugu. Uste nun galdera, besteik ez aldu iten honek. Guk X erabiltzen dugu, baina Ixare baitare. Eta Txalaparta jotzeaz aparte bertzerik ez duzu egiten? Baina Googleen ez da zartzen. Adibidez azkeneko 2 urte terdiko alaba dakat, eta azkeneko 2 urte terdi hauek izan da hor, eta jarraitzen du, izaten horren bueltan. Eta ere iaz ikasten hasi nintzen, aspaldiko partez, eta bolako Txalapartaz aparte ere egiten ditugu bestelako. Ongi. Nik ibili dut pixkat, sarrera honetan zuen aurkezpena pixko zuen ofiziotik, baina aldi berian triste xamarra dela, ez? Ofizioan oinarritzea gora aurkezpena. Orduan eskatu behar dizuet, zuen burua pixkat aurkeztuko, nahi duzuen ikuspuntutik. Nahi baduzue, zuen lana berriz ere erraten nahi duzue, ez dago inongo problemik. Euskarririk gabe gelditzen gazta, lanak enduta, Lehenengo galdera zaila, nik agian komentatuko nuke, ipatu duzun lehenengoa izan da Tabakaleran egiten detela lan, baina niretzako adibidez nire pelikula proiektuak garrantzitsuagoak dira, ez? Pertsonalagoak direlako. Eta azkenean horrelako proiektu pertsonaletan sartzen naizenean egoten naiz benetan gustora. Azkenean da nik ezin dut bizi zinea egitetik, baina benetan gozatzen dutena hori da, ez? Orduan agian hortik hasiko nintzake Tabakaleratik hasi beharrean. Azu Arkaitz? Gauza batzuk aurreratu dizkiguzu? Bai, etakit. Nik esango nuke, maite ditutela jendartea, improvisatzea ere bai, eta askatasuna, ez da, pixkat ez askatasuna erabakitzeko, agian ez egunero zer egin nahi dut, baina bai pixkat epen motzeko proiektuak nola gauzatu nahi ditudan, ez da. Eta nik uste lanbideak hori ahalbidetzen dula, ez da. Jendarte eta harreman ezberdinak eta giro horretan mugitzeak gure kabuz edo autonomo izan da edo pixka bat lanbide mota honekin askatasun hori, ez da, orain onta edo gero harta edo eta ez dakit gauz ezberdina dira, baina biak bat egiten dute edo baten ondorio da bestea, izango nuke. Badituzu hainbat puntu komunean, sorkuntzan aritzen zaretela biek, pentsatzen du sorkuntzako alde onak eta txarrak, alde zoragarriak eta alde kritikoak ezagutzen dituzuela biak, eta horiek ere landuko ditugu hemen.
Baino, bueno, badakizu ez, bikografia hauetan, zuen ibilbidearen jarraipen bat egiteko, egiten dela euskara beti ardatz hartuta eta pixkat gaur egunean zentratu nahiko nuke gaur, eta galdetu nahi dizuete euskerak zein leku duen zuen egunerokoan. Arkaitz, nahi batzu zuzene hasi? Jo, uneko oso altu bat gaur egun. Oiartzunen bizi naiz, eta euskeraz bizi gara egunetik egun esango nuke, iaia. Eta euskerarekin nik daukat euskalkia falta zait. Ez daukat nire euskalkia, hori botatzen falta nik euskera, bai. Pena handia ematei zeren izate zainarrakoa naiz. Bizi izan du naiz Iruñan, Bilbon, Azpeitiarrekin, eta beti pegatzen zait besteen euskalki, Oiartzu arrez hitz egiten, Hernani bizi izanean, Hernaniar. Orduan, pena emateit ez ukitzea nire euskalki propioa, zeren nasketa bada denena, eta pixka nortasun falta bezala bizi dut euskararekiko. Bueno, alabak Oiartzu arrez ikasiko. Alaba, bai. Berengandik hasi niz ikasten, bi urte terdiki, onda. Zure bizitza, Lur? Bai, nire kasuan ere esango nuke oso presente daukadala euskera, bai nire lagunekin, bai nire familiarekin, lanean ere euskeraz egiten den lanik. Eta gero bai aipatuko nukela, zen ere gertatzen zaita adibidez, oraingoz 3 laburmetrai egin ditut, baina bai lehenengoa eta bai hirugarrena gazteleraz dira, lehenengoan Xulia izeneko Galiziako protagonistari buruz delako, eta hirugarrenean Joyesen egunerokoak direlako abia puntu, ez? Eta Joyesek gazteleraz idazten zuen. Baina bai hasieratik erabaki nuela, nire pelikulen kredituak, nahiz eta pelikulan euskera ezentzun, kredituak beti euskeraz jongo zirela. Eta uste dut garrantzitsua dela hori, ez? Ze hor ikusten den nik esan dezake dela zinea euskeraz egiten dutela ere nola baitez. Zine euskeraz egiten duzu eta justu hemen neukan urrengo galdera. Biak sortzaileak euskeraz sortzen duzu, euskeraz egiten duzu lan prozesua, lankidetzetan ibiltzen zarete, edo nola saiatzen zarete prozesu hori egiten? Karo, nik uste dut askotan bidelagunen arabera. Hau da, nik askotan lan egiten dut Mai Barberrekin, eta Mairekin bai euskeraz egiten dugula bion artean, baina gero Uriol Kampi izeneko soinu gilearekin ere egiten dut lan, eta bera Bartzelonakoa da. Eta Gerard Ortin izeneko beste mutil batekin ere askotan egiten den lan, eta bera ere Bartzelonakoa da. Orduan katalanez egiten dugu. Ez, baina horren arabera asko, eta gero nik uste dut ere informazio iturrien arabera ere. Hau da, nik uste dut nire sorkuntza, gainera ohitura handia daukat askotan eskuz egiteko lehenengo zirriborroak edo horrelako hausnarketak, eta niri hori euskeraz ateratzen zait, baina klaro, askotan irakurketak beraiek ez dira euskeraz izaten, ez? Agian gazteleraz edo inglesez izaten dira. Orduan kombinaketa bat izaten da nire kasuan. Bai, nire ere elurrak esan duenan bidetik pixka bat, zenekin ari zeran momentu horretan proiektua, gu etxeko zean euskeraz aritzen gara, baino egia da, atzerriko konpainiekin adibidez orduan aritzera gaizkite inglesez. Baina bai, bestela, eta gure kasuan ere, Michel iparraldekoa da, taldekide bat ere euskaldun berria da, eta horri biltzen gara, aldatzen batetik bestea. Zuen haurtzarotara, joanen gara orain, zuek asko begiratzen duzue gibelera, atzera? Zarete, kuadrian beti badago baten bat, oroitzen zarete, egun aretan joan ginela. Zuek zarete horiek? Nire gustatzen zait. Gainera nik uste etxean euki dugula ohitura handia. Gehien bat agian amarekin. Horrelako gure haurtzaroko historiak oroitzeko. Eta gero kuadriarekin ere badaude horrelako atzera begirak. Nire gustatzen zait kariñoa diot horrelako atzera salto horiek emateari. Bai. Zuk Arkaiz? Baita ere, nik miresten dut kuadrilako hori esaten duna. Nola goatzen zea hortaz esaten. Nik kontuatzen naiz, memori eskasa detela, hola,
eta badago beti baten bagoatzen denaren. Ze garrantzitsua diren, Kuadrilla. Bai. Bai. Pertsona horiek. Venga, nik bertze, ez da egiten memoria ariketa bat edo imaginazio ariketa bat, baina galetu nahiko nizueke, dela 20 urte edo 25 urte, edo akaso gehiago, bakoitzak egin bezala bere kalkuluak, aste arte batez arratsaldeko 6etan. Zer adinekin gutxi gora bera? 10 urtekin. Non egongo zineten, nor egongo zen zure ondoan, ze egiten ariko zineten. Nik adibidez lehen justu komentatu diot Arkaitzi, nik pianoa jotzen dut 8 urte ditudanetik. Orduan, aste arte batean eukin ezaken klase. Baliteke. Ni segunda 10 urteko ze hilabete. Ni musikan beti apuntatzen nintzen, baina ez nuen aguantatzen 3 hilabete, baina gehiago eta orduan desapuntatzen nintzen, bai. Gabonetez nintzen sekula iristen. Tortura gazanetzat, eta, bueno, bai. Amak beti esaten zidan, faltan botako zu, eta arrazoiek ez zuen falta. Baina egia da, ez nion, momentu hartan ez nion zentzua ikusten, hortan denbora inbertitzea. Eta instrumento ezberdina probatu zenituen? Ez, solfeo zan orduan. Solfeo. Bai. Eta, bueno, orduan gitarra jotzen un pixka bat, eta baino batez ere solfeoa zan kosta, eta gero gehien faltan bota izan dudana ere. Gero izan duzu formatzeko aukera, solfeoan? Bueno, magisteritza musikala egin nun, eta hor nolabaiteko formazio paralelo bat dago, baina inundik inoa ez lurren 10 urte hor, ostra, horrek usten dizu nolabaiteko oso importante bat, ezta? Zu oraindik jotzen duzu pianoa, oraindik? Hori dela urte betero ezin nuen piano bat, ez benetako, osea, teklatua. Ze asko botatzen nuen faltan. Karo, nahi gertatu zitzen 18 urtekin junintzela Bartzelonara ikastera, orduan pianoak beti pena handia eman ditze ez da inoiz nerekin eraman ahal izan deten instrumentu bat, ez? Eta orduan utzi nion pianoa jotzeari 18 urte nituela, eta karo badoaz urteak pasatzen, eta gurasoen etxera jun eta jotzen un pixka bat, baina gutxi goratzen nintzen. Eta esango nuke hori orain dela urte bete gutxi gora bera erosi nuela, ze asko faltan bota nuen asko itxialdian. Zezaten nuen, ostras, orain jarriko nintzake ez, pianoa jotzen, beti ematen dit lasaitasun handia pianoa jotzeak. Eta asko bota nuen faltan, eta nik uste momentu batean ez genekiela berriro itxiko gintuzten ala ez. Korrika pianoa uste dut. Zuen pianoa erosiko dut bazpa ere. Urrengorako. Bai, jotzen dut nahiko nukena baino gutxigo. Azkenan orain denbora libre ez daukat gehiegi. Gustatuko litzaidake nire rutinan gehiago sartzea. Eta ze musika jotzen duzu? Klasikoa? Balean justu argaitzi esan diote naiz klasika, superklasika. Bach, Mendelssohn, Mozart, oiek. Ez naiz inoiz gai izan improvisatzeko, zuk lehen aipatu duzu, improvisatzea gustatzen zaizura bizitzan niri ere, baina musikan naiz inoiz gai izan improvisatzeko. Beti da, bueno, igual inoiz saiatuko naiz berriro. Zuri musika klasikoa begiratzen zaituta, nik uste dut fitxatu egingo zaitula urrengo... Ari da esaten, pianoa, ja pentsatzen ari zara zuen urrengo ekitaldian. Ezu. Zuri musika klasiko eta gustoko dut? Bai, gustoko entzuten dut. Tarteka. Baina, bueno, ez daukat hor formakuntzarik eta ez klasikorik, ez hori, justo. Eta, bueno, eta urten bai, hasi naizela pixka bat berriro magisteritza egin nun, da sekula ez naiz jardun izan irakasle bezala. Eta urten, bueno, iaz pixka bat, nahi pandemian ere, pandemiak denoi ikutu ikutzeo ze... Eta zen, bida, berriro ere pixka bat, 25 urte, karrera bukatu nula, erreix. Orduan, bueno, 25 urteetan hezkuntza aldatuko zen, da, jarri beharko banu nundik, ez da? Eta orduan urtebeteko ikastaro bat izan da, pedagogia ezberdinen inguruan, eta asko gustatu zei berriro ere. Zer nahi ikasketak oso oroitzapen pixutsua da ikasketena. Batez ere, unibertsitatea artekoak, institutuko... Bai. Eta asko aldatu da musika emateko modua?
Ez, zeren autoria dia ondala egun urteko. Kodali, Dalcross, denadia, Orfe. Bueno, ez, orduan, azkenean haiek ikastetxuzu, 25 urte berandugo, igual ikastetxuzu orduko. Gehiago da zuk ze irakurketa egiten dezun, ezta? Eta oain egin beharko banu, dudik gabe beste erabilera bat ingo nuke ere, bueno, pixka bat nire, nik uste dut importantea da, bakoitza beretik eskini dezaken, ezta? Eta ni nire kasuan, txalapartatik iritsiko nintzaken nola ere pedagogia horietara edo saiatuko nintzake hori uztartzen. Txalaparta irakasle bat zara? Ez. Eta noizbait izan zara? Bai. Karo, metodoa arron diferentea izango da, ez? Instrumentu klasiko batetik txalapartara edo, ez dakit. Ni musika eskolan daukat oroitzapena zela pixkat alemana errango dut, nahi zen izego musika eskola aleman batean, baina oso zorrotzak, ez? Hau jo, eskalak, orain ez dakiz zer. Eskozaz ere askeagoa da, eta, bueno, igual eskolari garrantzitsuena hernaniko izan daiteke, eta hor badago formakuntza bat, 3-4 urte, gero taldera pasatzen zera, eta ni irakasle bageran hasi nintzen, irakasle, bitatu. Ara? Bai, 21 urterekin, 19 urterekin, Antiguoko bagerako lokaletan, eta antxe hasi nintzen. Hue izan zen nire lehenengo esperientzia irakasle bezala. Bueno, aipatu duzu pianoa jotzen duzula, baina nik zure kasuan, karo, zinegile bezala prestatu duzu galdera. Bai, normala. Galdetu nahi nizen, etxean nork transmititu dizu zaletasun hori, ez? Musikarekiko eta zinemarekiko? Ustez nire amak, argi eta garbi. Nire ama izan da beti oso zinezalea, eta orduan oso txikitatik ikusi ditut pelikula asko. Bueno, gauza dago polita. Ze ni txikian nintzenean, adibidez, ikusteak beldurra ematen zizkidan pelikulak amak kontatzen zizkidan. Eta hori eukideet oso txikitatik. Eta adibidez lehen haurtzaroa aipatu dezunez, ni hasi naiz ariketak egiten, ez? Eta pentsatu dut, beira, nik lehenengo oroimena daukadala zineareto batean pelikula bat ikusten, izan zen, zinemaldi batean nik 8 bat urte dukiko nituen, eta eraman ninduen amak La Princesita izeneko pelikula bat ikustera. Eta orduan, karo, bertsio originalean zegoen, gaztelera zazpidatzita, eta nien nintzen gai zuzenean irakurtzeko, ez? Eta orduan, iseri nintzen amaren gainean, eta amak izultzen zean euskerara. Eta, bueno, etorri zait orain histori hori burura, ez? Baina bai izan dela beti nik amarekin lotu duten zerbait zinea, eta zinezaletasuna. Historio polita da? Bai. Zure kasuan? Bueno, etxean egon da zaletasuna, ez hola bereziki gurasoak biak irakasle, eta bai, zaletasun amak batez ere irakurtzea, zinea, bai. Eta musika, egia da, txalaparta beha deskubritu nola atxakin nola ama bosturten ditula, juinen lagun batzu bisitatzea bere lagun batzu basarri baten Araban, eta han deskubritu nun txalaparta, eta orduan zeozer klik intzidan, baina modu esageratu batean. Honi ordu arte Utikan izeneko talde batean gitarra elektrikoa jotzen nun da zaldena, eta hui ikusi eta izan zen, ostra, nik hau ikasi nahi dut. Noa, zin behar da hau ikasteko. Eta ez dakit, askotan pentsatu izan dut, dan prestatuta zauden zu horre iristeko, edo batean zaude egun batean ez dakizu zeatik. Oso rezeptibo, munduak eta oparitzei zuelako gauza bat, eta hortik bidakatzen dezu gero, bai, bilbide oso bat, ez da, nire bizitza oso baldintzatu egon da beti txalapartarekin, orduan, eta ez dakit zer, zer pentsatzen duzun hortaz, dan barrutik dakarkizun zerbait eta gero momentu batean loratzen dena, edo esperientzi potente baten ondorio ere... Barrutik daukago, Bai. Galdetzen dizut, ez dakit, nik esan. Ez dut inoiz hori galdetu, baina orain zen dezunean pentsatzen dut badagoela barruan zerbait. Uste baiet. Beti kanpokak asko baldintzatuta dudari gabe, ez? Baina uste baiet. Bai, nik uste dut ere, segurazki zinegilei, zine egiteaz gain zinegile bizin moduak, asko eukiko du gauza asko emango dizkizu, imaginatzen nik lehen aipatzen nuen, ez da, jendartea, improvisazioa, horrek instrumento berak hori eskatzen du, orduan. Bueno, segurazki ere iristen gera beste... Era bai. Zenbat urte zenitun, Arabako baserri horretara joan zen? 15 bat, bai.
Eta orduan hasi zinen, nola hasi zenuen txalepartarekin harremana? Justo orduan Amazorren ikastola bukatu 8. mailan eta orduan pasa nintzen Hernanira, Carmelo Labakara. Eta orduan Hernan nintzen justo Juan Mari Beltran, da eskola eta orduan den izan zen nola. Dena alineatu zen. Alineatu zen. Jo nintzen dertzen tokik eta jode, baina ez zen diazen. Benetan? Gaina oso zaila zen eta... Ostras. Baina... Ezken holako interesa nun, ni ez nahiz hola, gaina garaiatan, baina gare lotxatiagoa, gauz baten existitzeko, esan bai zute ez da, ez ez. Bai, izan zen. Eta lortu nunean, berez nire klasea, esan nion, bueno, eta etorri nindeke besteak ere ikustea. Ez den molestatuko, ikusle bezala. Eta utzi zidan, Juan Marik, eta bai, izan zen, nola oso, flitxajo. Bueno, hori 14 urtetan gertatu zela erran duzu, txikiagoa zinetenean, erraten zenuten, ni handitan izango naiz? Argi zenuten? Nik ez, batez. Agian garai batean aktore esango nukeen, baina ez dut inoiz euki oso garbi zer izango nintzen. Zarra nintzenean. Ez da nik, Nik goatzen izena txikitan da, pentsatzea eta asko da, ni ez nahi soldaduzka jungo. Hoi bai, txikitan banun. Zenukagen argi eta garbi. Eta? Ez nintzen jungo. Eta zergatik zenukan pentsamendu hori? Beldurra emango zian, baina argi eta garbi nukan izintzara. Eta geho ja, jendea zitanean, insumizio mugimendua eta kartzela, eta zaten, bueno, bintza kartzela, hobe. Ni hobe irutzen zitanen, kartzela jutia, soldauzka jutia, baina asko zaz, Eta ez batea eta ez beste azkenean, zorionez baina, bai. Intsumiso garaiak tokatu zitzaizkizun edo objetore garaio tokatu zitzaizkizun zuri? Bai. Ta nola oroitzen dituzu? Ondo, bai, okiston mugimendua eta gaina, baina aurreneko unibertsiadeko intsumiso elkarten, topaketa bitako baten ezautu nuen Igor Otxoa, nire gaur arteko kidea dana txalapartan, eta raroa juntzen zen, ni intsumiso nintzen, eta egun baten amak deitu zian. Deitu du emakume batek etxea, esan ez, gaur baldin bazoa juzgadua, absolbitzen zaituztela, eta ezintzen emakume hori da, juzgadoko norbait, baina ezintzula bere izenean deitu du. Eta orduan nintzen juzgadua, jakin gabe oso ondo zertan ikuan, esan diat etortzeko azpadare. Pan beste batzuk, eta beste batzuk, baina abokatukin, abokatua behar, eta joe, baza izo importazukin ningoet, eta momentu nien, eta izan zan olako, Osongi prestatua dena. Eta Igor Otxoa, arekin sortu zen Honorekate X, zuk eraman zenuen txalapartaren mundura, edo antxe ohartu zineten biek ari zinetela txalaparta? Igor bagerako ikasle zan, eta nire txalaparta, neoni hasi nintzen, da gero Xabik ematen zen duen klaseak, eta Igor Xabin ikaslea. Eta 97. urtean, Kepa Junkeraren bitartez eskaera bat txalapartaria behar zitula. Eta orduan, berez Igor eta Inaut juntziren, baina haik esperientzia hondik ez zuten, da orduan esan ziguten Xabi eta nahi, eta orduan laurok abitu ginen. Eta gero lautik gelditu ginen Igor da bilok. Eta orduan, elkarrekin, txalaparta jotzen 12 urte Igorrekin, baina gero, dokumentala eta pixka gure proiektuak ekoizten hasi ginenean, ja gure kooperatiba sortu gendun, eta gaur, oraindik ere, 25 urte berandugu Igorrekin jarraitzen dut hortan. Gero txalaparta jotzen Mikelekin, baina behintzat, txalapart gure kooperatiban elkarrekin. Begira soldaduzkak egin zuena, lortu zuena. Esate dute ez esperientzia. Ongi. Hortzara pixko talde batera utzi, nera bezaro garai hoietan ere pixko murgilduko gara. Neri personalekin nera bezaro batzaitan honiz gustatzen, eta orduan pixkot pasako dugu horrela.
Eta, bai, baina, hola, galdera, ezagik frikia den, baina nerabetan, bueno, importantea da tribu bateko parte izatea, ez? Eta, bueno, ni lesakarra naiz, Donostin ez dakit zuen garaietan ze tribu zauden, baina nik pentsatuz, ikatzkaleko, ez? Palestino, txandala, eta arrantzale jersea, gero John Playeko, ez? Igande arratsalde horiek ere izaten ziren, edo poligoneroak edo diskoteka, ez, zalea zirenak, txitxarro eta horietara joaten zirenak, ezagite zuek hor zineten edo bertzelako kontutan zineten. Hola, triburen batekoak konsideratu altzareten noiz bai? Bai, ni bai. Ni 12 urtekin ja kontzertuak egiten genitxun, eta punkiak, pixka bat mugimen, garai hartako zea, ez da. Eta Nikola deten oroitzapena da pixkat estilo hortan, eta pixkat euskerarekin batuz, bazan hizkuntza aldaketa bat ere, ez da, orduan, guaia zan gaztelera zitzeitia, eta nik oroitzen dut, orduan bazan hor Zapatarin etxe okupatu bat, eta asko juten ginen area. Eta nikan deskubritu nuen aurreneko punki hippie okupa euskaldunak. Eta esan, ostia, ni hamen identifikatzen naiz, ni hauekin. Claro. Eta, takit, igual, nik oroitzapen hori badakat. Geho ez nahi sentit, geho beste, estilo ezberdin askotan, ez da. Tarteka poligono batean, tarteka ikatzkalian, tarteka mendi elkartia. Baina, pixkat, igual, momentu hori detola goratzetena esate, bitu. Zapatari kalea ez egin ondago, non zegoen gaztetxea? Ez, Zapatari izan etxe okupatu bat, zegoen, justo autopista nola pasatzen da, Bilboako hartzeko Inferno pasa, eta Loreako, hortxe zegoen etxe. Bai, mitiko, oso mitikoa da. Zuk ezagutu zenuen gaztetxe hori? Nik uste izan ginela oso sosak gu, baina super sosak. Beste tribu bat izan daiteke hori. Haze kuadria. Mejoratzeko aukera ere badago gero. Nik uste garai batean ditzen zigutela, baina bira gaztelera esaten ziguten, baina esaten ziguten las monjas. Benetan, tardatu genuen asko edaten, erretzen, txandales gindoazen oso nahiko heldu izan ginen artegu. Jolasten jarraitzen genuen, futbolera, ezakitzer, zan, beste... Bai, oso berandu hasi ginen horrela gure, ezak nik uste dut ere horrelako esperientzietan, bazoatzela zure identitatea definitzen, ez, pixkanaka. Eta uste asko tardatu genuela guk, oso ikasle honak, oso... Orduan, ez de triburik euki. Ke ba. Eta nerabezaroan euskaraz aritzen zineten adidezuek, kuadrillan? Bueno, pentsatzen den nastuago eta boladaka. Nik uste dut euskararen garrantzia nik etxean beti bizitzen dut oso presente, ez dut inoiz euki horrelako baztertzeko erreakziorik etxean hain presente eukitzeagatik, zer hori batzutan gertatzen da ez. Hori ez dut inoiz euki, baina nik uste dut garrantzi gehiago eman dio dela nik ere urteekin. Askotan kuadrillan igual nasketa egiten genuen, nik uste baietz. Gero, ja nerabezaro kontuak. Zerbait gehiago aipatu nahi duzuen, ni saiatzen nahi duzuen gauza hondirik ez erraten. Nik izan estimua diot garaian. Bai. Kistana. Bai. Karo, kizenulako nerabezaro interesari bat. Zuek oso gustatzen jaten zuen txandarak indazuen baloiakin, hori... Bai. Eta egia da, orokorrean erabezaroa da momentu zail bat, eta... Bai. Baina, estimo hondi egia. Igual zerbait gehiago kontatu nahi gutu. Igual bai. Ez. Bueno, ez dakit nerabezaro garaiak deitzen aldirean. 18 urteak nerabe gara? 18 urtekin? Nik arrango nuke ez, baina ez dakit. Nik orain 18koak ikuste ditut, eta ikuste ditut oso txikiak direla oraindik. Nik uste dut horre aldaketa handi bat dagoela, nire kasuan ni etxetik jun nintzen 18 urtekin. Bartzelonara, ez? Orduan, klaro. Gazte, 18etan gazte. Bai. Ongi. Zuek 18 urteetan, zakit ikasketak egin zen dituzten, erran duzu Bartzelonara joan zinela zu, gaztera? Bai, Bartzelonan nuen ikusentzunezko komunikazioa. Baina uste berdin zitzeela pixka bat zekarrera egin. Bartzelona joan nuen. Hori neukan supergarbi, bai. Eta zergatik Bartzelona?
Bueno, anaia bizi izan hor. Hasieran zalantzan egoen Bartzelona edo Madril, baina egia da erresagoa dela, ez? Bapatean ni baino 6 urte zarragoa den anaia daukat, han bizi izan, eta orduan, bueno, etxean ere komentatzeko erresago. Bueno, pues, anaiaren gana noa. Eta orduan oso erresa izan zen, eta 18 urtekin ja bizi nintzen. Bai. Gustora, Bartzelonan. Oso. Azkenan 6 izan ziren eman nituen urteak hor. Lehenengo karrera eta gero master bat egin nuen lan egiten nuen bitartean. Luzatzen. Luzatzen. Ez oso gustora Bartzelonan, bai. Eta zu, hemen ikasketak egin zenitun edo non? Bai, magisteritza inun, aurreneko urtea Donostin inun, da gero ja bigarren da hirugarren urteak Bilbon inituen. Baina bai, nik, hori nahi patu dut, institutoko ikasketa pixu hori zama hori ez da, eta orduan netzat izan zen, ua bukatzea eta esan, oain, bizien behar dut. Habeteten ondona bizi behar dut. Bai, goatzen naiz. Eta goatzen ez gainea, gomendi hori institutan irakasle batek eman, bida. Zu, nahiz da gehiago ez ikasi, juntzatxe unibertsitate. Juntzatxe, ez ikastea, esperientzoi bizitzea, lasai, hartazu zehola. Eta ni izan zen bukatua, furgoneta bat eosi gendun, eta furgonetako nintzen bizitzea 18 urtekin esan nuen. Baina, nola erosi genuen? Lagun kuadrilla batek? Bai, bi lagunen artean egia zen. Bueno, ez, 4 lagunen artean, baina... Diru bat, Aste betian eosi gendun, orduan, bai, Mikel anestesia erosi genion furgoneta, orduan taldeko furgoneta zuten da. Eta ingendun San Fermin batzutan kalean jotzen txalaparta, orduan izan zen aurreneko aldia txalaparta, kalean jo, dirua eskatzeko, eta izan, konflikto interno potente bat izan zenua. Baina, jo nahi genuen Europadea txalapartekin, eta orduan nahi genuen zerbait furgoneta bat, eta orduan nahi genuen horreon San Ferminetan kalean diruarekin furgoneta Mikel diosi, eta Irlanda joan ginen hilabete pare bat kalean jotzea, eta gero buelta, baina nik ez nekan karnetik hendik. Eta orduan genuen furgoneta, baina karnetik ez. Eta orduan mugitzen ginen dena, karneta zen edun, juteko nuen. Eta gero ja karnetatean unen 18 urtekin, bai, izan zen, baina bizitza. Karo. Baina bizitzera joan zinen furgonetara? Ez ez dut ongi ulertu. Bai, hilabete batzuk esan, baina, Ongi. Karo, udara hor pasata, neurre jartu eta zeon, sukaldean. Bai, eta gero, hor hilabete batzuk initun, hemen Donostin ingurun, eta gero ja pizkatetxeta, baina, orduan ja aurreneko urtea bukatu nunean, Bilboa jo nintzen ikastea, eta han topatu nintzen pixka bat ikasle, lagun kuadrilla batekin, eta denak ikasleak, baina egiten genuen, abuztun jun, etxe hutsen bat topatu, egokitu, kursua pasatzeko, eta orduan pixka bat olako, izan zen esperientzi karreare bukatu genuen, kontentu. Lana da, hori egitea, etxe bate puntuan jartzea, ez? Gustoz egiten zenuten. Bai, etzan, hola, bai. Ongi. Bai. Aipatu dituzu, Arkaitz, bizitu zarela Iruñan, Donostin, Bilbon, ez daite Euskal Herriko bertzi uren batin ere, tokatu zaizun bizitzia? Ez bizi hola, bizi ez. Eta zein idiozigo kariñoa? Iruña, bueno. Bai, Ze kasta nazarrek, Gipuzkoarrok ez deuz esanik. Dudik gabe, Iruña, bai. Zergatik? Edo ze... Jendia, nahi iruditzen zai beste energia bat dutela naparrak. Eta ni aman aldetik, napar hori zera familia eta han badakat. Eta oso garbi bizi izan duen ni beti Iruñako, Naparro, zen hori eta Gipuzkoar. Bai, orduan, aukeratzekotan Iruña. Bueno, bertze batek utziko dugu gai hau. Zu lur bizitu zara Bartzelona erran duzu, eta okerrezpan nago, Estatu Batuetan ere pasa duzu denboraldi bat. Bai, Bartzelonatik jo nintzen New Yorkera bizitzera, eta han egon nintzen 3 urte. Eta zemuz bizitzen da bat New Yorken?
Ba, oso zoriontsu izan nintzen. Bai? Bai. Bueno, gogorra zan alde batetik, ze oso hiri garestia da, eta nik beti nindoan lanak konpaginatzen. Babysitter, kamarera, gero iritsi eta bai handik 6 bat hilabetera lortu nuela antzegoen zine jaialdi bat, arkitektura eta diseinuarekin lotuta, eta lagun baten bitartez enteratu nintzen zuzendariak bertzuela jaialdi horren koordinatzaile bat. Eta orduan horra hasi nintzen. Eta orduan urte erdia, bai bizi nintzela nahiko ondo, baina bestela ezan freelance, hori edo kamera, edo montaketak, edo hori edo umeak zaintzen ez pixka bat altzana. Baina beti gertatzen zait hiri honekin, orain ja pandemia gertatu denetik naiz itzuli, ez dakit nola sentituko naizen itzultzen naizen urrengoan. Baina naiz eta onera bizitzera etorri saiatzen nintzen urtean behin juten. Eta hiri horretan gertatzen zaidana da, oin bat jarri hiri horretan, eta daukat adrenalina txute bat, dela una pasada. Osa, iruditzen zait beste pertsona bat naizela hiri horretan. Uste dut hiri arriskutsua izan daitekela, ze uste dut adrenalina hori nik lotzen dut pixka bat hiri horretan egin dezakezula, edo daukazula sentsazioa egin dezakezula nahi dezuna, eta lor dezakezula nahi dezuna, eta horrek indarra handia ematen dizu. Aldi berean uste dut, hori, arriskutsua izan daitekela, ze beti daukazu itxaropena nahi dezun hori lortuko dezula. Eta askotan ez da gertatzen. Eta orduan jende asko ikusten duzu hirian pixka bat ataskatuta, ez? Badaukate itxaropen hori, eta zinegi izan nahi dute, baina katerin batean daramatzate 10 urte lanean, ez? Eta horrela jarraitzen dute. Orduan, bueno, adrenalina hori ere izan daiteke arriskutsu, baina niri oso berezia iruditu zitzaion. Bai. Zuk ezagutzen duzu, Nueva York? Bai. Txalapartakin egon zineten hor? Bai, jotzera pare batetan jongera, baina azkena amakin egon nintzen hola oporretan, bai. Eta oso, bai. Gustatzen zaizu? Bai. Ez dakit biziko nintzateken, baina, bueno, nik uste nintzakelan geldituko bizitzen ez da. Baina adibidez ni 3 urte egon nintzen hor eta beste 2 gustora geldituko nintzateken. Eta faltan botatzen dut, baita. Bai. Baina betirako bizitzeko nik ere ez dut ikusten. Zuk Arkaiz, txalapartaren aitzakian asko bidaiatu duzu. Bueno, hor dago ere egin zenuten Nomadak TX dokumental zoragarri hori. Ez da nik ez dut ikusi. Ba, ikusi. Pentsatu dut, esan zidanean zurekin zela elkarrizketa pentsatu nuen, ostras, ez dut inoiz ikusi peli. Ba, etxeko lanetan. Bai, gaur bertan. Bizka dokumental horrekin hasi zen, ez? Zuen aipatu duzuleno proiektu guztia, eta hor egin zenuten bidai bat, hori txalapartaren aitzakian, oso esperimentala ere. Bai. Zegit pixkat, ze oroitzapen duzu horretaz guztiaz? Ba, kistona. Bai, gu lehenago hasi ginen, esan duten bezala keparekin, junkerarekin taldean, eta orduan izan zian urte batzuk oso intensoak, asko bidaiatu eta asko jo eta kontzertu eta pixkat ezagutu barrutik nola funtzionatzen duen jaialdien dinamika eta musika deskubritu eta bizi, baina ere eraberean ikusi industria edo negozio horrek nola funtzionatzen duen, ez da, orduan pixka bat asko ikasteko urteak izan ziren. Baina gero iritsi izan momentu bat igortza bilok esan genuen, oain guazen gurera ekartzea esperientzi hemen ikasitakoa, ez da, eta orduan, baina esan genuen, guazen gure proiektua bultzatzea, eta orduan taldea utzi kebarena, eta hasi ginen Nomadaken bidaioiekin, da kudeak eta horrekin, da pixka bat hor, kooperatiba ere sortu, eta pixka bat, estruktura montatzen, musikaz gain, estruktura, eta orduan, estruktura horrek gero ahalbidetu digu, beste hainbeste proiektu gauzatu alizatea, ez da. Oso estruktura txikia da, zeren guretzat besterik ez da taldeak mugitzen ditugula edo ez. Baina egia da, behin estruktura montatuta dezula, gero oso erresa dela ingurukoekin hori partekatzea, ez da. Eta bai, Nomadak kriston esperientzia izan zen, bidai zoragarriak izan zen, eta gero izan zen urte oso bat bidaiatzen bakarrik jaialdietan. 2007 izan zen dena, alde batetik beste, Estatu Batuetan pilo bat, Mexiko, eta hola.
Eta ondoren ja, pixka bat ja, oreka taldea pixkat indartu, eta ja, jaialdik eta bai, aukera handia eman digu bidaiatzeko, eta esperientzi oso politia bizitzeko, eta hor jarraitzen, no? Eta ze ongi etorria ematen, ongi etorria edo, ze harrera egiten diote txalapartari atzerrian? Denetik. Bai, jendia pentsatu, aluzinatu ingo duen, no? Bueno, batzu bai, eta besteek esatute, baina mierda, zer da, esan nahi dut, ez da, Indian edo ibiltzen ginen, edo Mongolian, edo musikoa datoz, eta saltzen ginen gu lau hol txarrekin, eta hau edia musikoa, gehiago lurren tekladua, seguro dituna 8.000 soinu gehiago, ez da. Ordea, denetik da, baina egia da oso jaialdietan eta pixka bat musika occidental inguruko eremuetan deigarria da, eta orduan askotan esan dugu, ez da, eta pixka bat topagune edo mai forma du, eta txalapartan ingurun askotan bildu izan gera, eta hori ere eskaintzen dugu, ez da, musikaz aparte. Niri gertatu zait batez ere inauteriekin, ez hemengo inauteriak berexia direla guretzako, ez da, gero batzutan ikusten duzu kanarietan oso antzekoa direla ere bai arropak edo zintzarriak ere hemen ditugula, baina baita ere bertze herrialdetan ere, ez da, txalaparta bezalako bertze instrumentu batekin topo egin duzuen. Badaude antzekotasun zehatzu dituztenak, baina igual txalapartak edukidu garapen askozaz musikal edo instrumentalago bat. Besteak gelditu dira bere jatorrizko edo lan erritmo edo ritual erritmo edo hortan, ez da. Eta txalapartak egin du azkenek urtetan kriston aurrerapena edukietan eta musikalki, pixkat instrumento bezala garatzean. Badago pasarte bat dokumental horretan niri grazia handia egiten diana da. Ez dakit non zineten hotza handia egiten zuen leku batean, eta kongelatzen zaizkizue, izozten zaizkizue edatuta dituzuen arropak. Eta geratzen, grazia handia egiten zian egoerak. Toaia hor edo kaltzontzio batzuk ez dakit zortziren. Pentsatzen dut ez, 11 pasadizo histori. Kiston egiten zuen leku zehartan, bai. 20 grado, 25, 0 azpitik, batzutan, orduan, bai. Nahikoa zen ez, egozer gauz guztiak kanpon. Ez osteko, Gero zuzendaria nahiko lan izango zuen, hori dena editatzen eta montatzen. Bai, eta kamarakin ere, temperatura horietan, egiten duzu eta ez du lana ordu erdirako. Egurra hola inez kutsillo batekin, ez da... Hostia, politia galituko ja, Gertatzeko horrekin. Me cago en el copón. Hori zer da. Sí. La eta gero horretik hasi, ja. When you want to, please. Same place as before. Just one more time? Same place, yeah. It broke one. I see, yeah. Tour. Please, can you put higher the Chalaparta face, please, in the headphones? Oh, okay.
ja, tokatzen zaigu gaur eguna solastea, eta hor, bai pixkot, hitz egin nahiko nukela sorkuntza prozesua, nola sortzen duzen. Eta, bueno, pixkat galdetu nizuen, ja, badaukazuen inspiratzeko metodorik, edo nola egiten duzuen sorkuntza prozesu hori aurrera eramateko, nola eramaten duzuen sorkuntza, ze nik uste dutela zerbait oso idealizatua, ez? Eta gero gogorra da, nik errango nuke gogorra dela sortzea. Polita da gero bukatu duzunean, ez? Eta mundu guziari gustatzen zaionean, baina bitarteko hori, urratsez urrats, inspiratzeko edo lan metodorik bagotu duzuen, zuen sorkuntzetan. Nik ezakit eitzen nuken lan metodo bati, zehatz bati buruz. Niretzat oso garrantzitsua da beti zinea egiteko zinea ikustea. Hori iruditzen zait super garrantzitsua. Horregatik ere gozatzen da gero programatzen, Zera beste, zenik sorkuntzarekin erabat lotzen dut hori. Eta gero askotan gertatzen zaitere, nahiz eta nik zinea egin, gian momenturen batean inspiratzaileagoa da liburu bat edo kuadro bat edo besti bat. Uste eta askotan zinean bakarrik bazaude, galtzen direla interesgarriak izan daitezkeen beste estimulo batzuk, ez? Eta nire kasuan, ez dakit noruntza joango naizen, oraindik ere ez dakit oso ondo zer egiten deten, oso hasieran nago eta horregatik ez dut metodologia bati buruz hitz egiten, ez? Baina nire kasuan, urteak daramatzat gogokin zerbait egin nahian, probatu nahian zer den zinea egite hori, baina asko kostatu zitzaidan ikustea zerri buruz egin nahi nuen nik edo zertzen kontatu nahi nuena edo mahai gainean jarri nahi nuena. Eta orduan, ni ikerketa batekin hasi nintzen 80ko hamarkadaren inguruan, baina igual 2012-13 urtean. Orain dela urte asko, ez? Eta kasu horretan nik asko identifikatu dut, beti ukiditu dela bi historia oso haundik zeharkatu dutela pixka bat nire identitatea, ez? Batzan heroina eta iesa, eta beste bat hemengo gatazka deitzen dioguna, ez? Edo ez dakit inoiz nola deitu hemengo historiari. Eta orduan, hori, pixka bat atzera begiratze gura horrekin ere, pixka bat beti kontatu dizkidaten historiak, baina nik bizi izan ez ditudanak, eta beraz galdera asko sortzen dizkidatenak, zinaren bitartez erantzun ditzakedan, ez? Hori da pixka bat nik oraingoz egin detena uste dut. Ez dakit seguro. Baina onto identifikauta dituz, ez da? Bai. Nahiko nintuzke, Nikolarekin. Ni sorkuntzarekin eta gainak gustatzen zait mistizismo hori puskatzea. Ez da egun batean zaude aritz batzun itzalpian eta inspirazio, ez. Netzat rezeta edo eta gainera plazer gehien emate ditena, ez da txokoaldea, lokalera iritsi, ez da, kafetxoa jarri, eta esan den ditut, 3 ordu hemen lanen aitzeko, ez disfrutatzeko. Eta hortik, baliteke, zerbait dateatzea, eta esatea, joder, merezi du. Eta horri igual, arlo ja musikal edo txalapartari dagokion, baino gero askotan da, ni behintzat ala bizi ditut, ez da, sorkuntzak askotan dira disiplina edo ezberdin askoren, ez dakit disiplina esan baino, bai, faktore ezberdin askoren puzzle bat. Eta orduan, niri gustatzen zait puzzle hori kontrolatzea, alegia, kiston ideek bide, baina, eta hori ze bideragarritasun eman behar diozu horri, ez balin badu, denboa galtzen naizea. Orduan, nik kontuatzen naiz, benetan adrenalina hori sentitzen dut, piezak enkajatzen hasten direnean, da, ostra, horrek zehatzen, hau, idea zoragarri batek, oso politxa, pero ez nago emozionatzen. Emozionatzen hau idea zoragarri batek, esatek, egin daiteke, badu zirrikitu bat egiteko, ez da. Orduan niri sorkuntza maila hortan gustatzen zaitora. Eta horregatik, Igorrekin 25 urte, bera produziora gehiago pasada, elkarren osagarri gara zentzu horretan, da hori oso importantea da. Oso, bestela,
txalaparta bakarrik edo sorkuntza musikala bakarri baldin badegu, oso mugatuta gelditzen zera, ez da, eta niretzat gure zorioneko klabea edo gure bizirautearen gakoa hortan egonda, ez da. Bikote matrimonio sendo bat izan gera, batzutan bakoitzak bere beharren arabera, jodu alde batea edo bestera, baina beti mantendu izan dugu tandem hori, ez da, eta orduan, horrek asko laguntzen digu proiektuak amesten, sinisten eta gauzatzen. Nik uste oso gakoa dela esan dezu kafea prestatu eta lanean hasi. Osea, lana da ezinbestekoa. Ni erabat ados nago ez da inoiz bat-batean iristen den zerbait. Osea, nire ustez gauzak gertatzen dira edo sortzen dira edo pieza horiek enkajatzen hasten dira, lan egiten badezu. Eta gian hor esaten dezun momentu gogorragoa. Nik egia esan niretzako asko disfrutatzen ditut prozesuak, agian ere denbora librean egiten duten zerbait delako, ez? Baina bai euki dezakela alde bat gogorragoa nahi badezu, azkenean lana dalako, ez? Eta naiz eta horrek eman satisfakzioa, ez da lan egin behar dela. Bai, nire ustez oso garrantzitsua da hori. Eta goizetan zeruti baino kafetik hori ni behintzat. Eta orain zertan zabiltzate lanean? Zerbait erran badaiteke edo? Ni orain udara arte uste dut behar dutela denbora. Deskanso bat. Bai, uste baiet. Erretortzen dire. Bai. Guantxe ditugu bi proiektu hola jendarte handikoak, bat Xarma, abenduan estrenatu genduna kursalian, eta orain uztailean Madriden aurkeztuko dugu. Eta bestea Dendu, dantza vertikaleko konpainia batekin martxoan aurkeztu gendun, eta biak dira oso proiektu politak, baina oso zailak. Jende asko, Xarma, 30 lagunetik gora teknikoak eta un kristo. Eta Dendu, bi konpainia izateaz gain, Euskal Herrian ez du euririk egin behar, kanpoan izan behar du, eta izerik ere ez du. Orduan da, tokatzen da eguna, ez dakit nik noiz ikusi genion biabilidadea. Kafe asko edo zenuten egin hartan. Bukatu behar dugu, eta hemen galdera motz batzuk prestatu ditut, eta horiek usatuko dizkizuet, zuek albezain azkarre erantzun, eta listo. Beraz... Txapelketa bat da. Ez. Venga, egin izan txapelketa. Venga, txapelketa ingo dugu. Oso galdera dira labur-laburrak. Irakurri duzuen azken liburua. Justu ni daukat Limonov erdi irakurrita, Karrerrena, eta amek ez dute Katixagirrerena hasi berri. Irabazi izu, Bai? Azkarrago egon behar. Ez. Eski oso azkarra. Dena den irabazi nauzera. Nerea bida, nola duzun titulua, hezkuntzai buruzko sin miedo a malcriar, daulako gauza gaina izirakurtzen. Zinean ikusi duzuen azken pelikula. Top Gun Maverick. Ongi? Gustatu zaizu? Oso ondo pasan nuen. Horrelako mainstreamak ere noiz behinka, Pantalla ikusi behar dira. Urteko batekin ez da garetu azkeneko pelikula zinean. Birritx eta porrotx. Ez goatzen. Sare sozialak dituzue eta erabiltzen dituzue? Instagram ez daukat, Twitter eta Facebook bai, baina erabiltzen ditut ez nahi argitaratzekoa. Bakarrik ez bilatzen dut. Guk baditugu, baina oso gaizki kudeatuak eta egin behar bat, placer edo naturaltasunez kudeatu zenduan zerbait baino. Donostiako txoko bat, haunitz gustatzen zaizuena? Alboka taberna. Nei Ondarretako txoko bat. Zertan inbertitzen duzue denbora?
Irabazi horrengo batzuk, ba. Inbertituz esan nahi duzu gure eguneko ni azken aldien lana eta etxea, hoxe dut tarteka, kirola, bueno, txoko batzuk, baina gutxi. Ba, ni gehiena lana, eta pentsatzen dut denbora librea denean badala edo pelikulak edo irakurketak edo zerbait hartzera jo. Eta azken bi galderak, ze errango zenioten zuen dela 25 urteko Arkaitz eta Lurri? Segi berdin. Bai. Eta hemendik 30 urtekuri? Hemendik 30 urtekoari. Segi berdin. Bai, nahi atentzioa ditze ditola 25 urtetan ze gutxi aldatzen den asunto, percepzio personala, Igual gehiago aldatzen dira, orduan, bai, omen 25 urte ematen duzu urruti dagoela, baina gero iritsiko ja eta antzeko. Ederki. Ba, Arkaitz eta Lur, eskerrik asko, segi Eskerrik kafea asko zuri, edaten, Maite. Bai. segi sortzen, Bai. eta mil esker, Zuri. ongi izan. Berdin.